Gaueko 11:27 pronostikoak betez, 22:14 irabazi diete Peñak eta Landak Salaberria eta Gaskueri Legution jokatu den binakako B-serie txapelketako finalerdietako ligaxkako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokan. Gogora ezagun, Unax Landak Ruben Salaberriren lekua hartu duela, Ruben Salaberrik sekulako oinazea izan du eskuetako arazoen ondorioz txapelketa honetan zehar, eta horregatik gaurkoan ere ez du jokatzerik izan, eta benetan kasu bitxia da. Peña eta Salaberrirena apenas izan dute aukerarik bikotea osatzeko, ez dute inongo erregulartasunik izan, Salaberriren arazoak eta Peñaren lehen mailako ordezkapenak medio, eta hala ere finalerdietan oraindik finalerako aukera handiekin daude gainera. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik Peñak eta Salaberrik jokatu zuen orduko hartan galdu egin zutela Murua eta Gabirondoren aurka Orozkon, eta Dario eta Lozaren aurka galdu zuten Salaberriak eta Gaskuek Baños de Rio Tobian Dario Lozaren jaioterrian. Horiek horrela bibikoteak gaurkoan irabaztera behartuta zeuden, iaia azken jardunaldira aukera matematikoekin iritsi nahi bazuten behintzat, naiz eta biharko emaitzaren zain egon beharko garen, ea bikoteren bat finalera zuzenean sailkatuko den, ala bikoteren bat zuzenean kanporan geratuko ote den ikusteko. Norgehiagoka hasiera oso elektrikoa izan da gorrien aldetik, Unax Landak sendotasun ikeragarria erakutsi du atzean, Andoni Gaskuerentzat hasiera gogorra izan da, asko ibili behar izan du kantxan, gainera pilota gozatzea kosta zaio, distantzia urrunetik ibili behar izan du Larraintzarko atzelariak, eta horren ondorioz hasiera horretan behintzat ikeragarri sufritu dute gorriek, eta aldiz urdinek sufritu dute, eta horregatik 7 eta huts ipini dira aurretik. Krisialdia handi xamarra izan da Salaberria eta Gaskuerentzat une horretan, Iker ere ezin aukera garbiak eduki, zera bat defentsan aritu beharrean, eta Peña ikusi dugu batez ere oso ongi, sakeari etekin handia ateratzen, pilotaleku azkarra da Legutiokoa, Peña kontziente zen pilota bizi ibili behar zuela, saketik ere asmatu beharra zeukala aurkari mine egiteko, eta hori lortu du gaurkoan Tolosako aurrelariak. Eta horregatik 12:05 iritsi dira lehen etenaldira aurretik, oso denbora gutxian, gainera, esango nuke, naiz eta gero 5 tanto egin dituzten, eta bigarren zatian jada gauzak aldatu dira. Hobeki hasi dira gorriak, Peñak jarraitu du, aurrean bizitasuna erakusten, Landa ere atzean sendo aritu da, baina Salaberriak ere aurrera pauso bat eman du, batez ere kontraerasoaren bidez min handia egin du, eta une batzuetan Jonander Peña ezin dominatuz ibili da aurreko kuadro horietan, hasieran pilota erraz luzatu du, erraz amaitu du pilota, erraz mugitu du batez ere ezker eskuin Salaberria, baina bigarren zatian asko kosta zaio bai sartzea eta baita aukera garbiak sortzea ere, eta horren ondorioz markagailua hurbildu dira, Salaberria eta Gaskue ikusten zen, oraindik ere hurbiltzeko beta eduki zezaketela, baina azkenerako 16 eta 13 eta 17 hurbildu dira, baina 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldira, eta hortikan aurrera Peñak berriro ere sakearekin asmatu du, Salaberria berriro ere aukerarik gabe geratu da aurrean, Landak ikeragarri sendo jarraitu du atzean, eta azkenerako 22 eta 14 amaitu da norgehiagoka. Egia esan Peñak oso partida ona, serioa jokatu du gaurkoan, Unax Landak hasiera bikaina eman dio bere profesionaletako ibilbideari, eta gaurkoan berriro ere erakutsi du zenolako atzelari puska den, behar bada B-seriea ere une honetan behintzat handi xamar geratzen zaiola esango nuke, eta gaur ikusi da Gaskueren aurrean zenolako nagusitasuna izan duen oihartzungo atzelariak, eta aldiz Jonander Peñak aurrean
partida oso ona jokatu du, behar zuen alako partida bat konfiantza hartzeko, eta aldiz Salaberriak eta Gaskue, egungo txapelduna dira, batez ere norgehiagoka hasieran ihes egin die partidak, gorriak askoz ere gehiago izan direlako eta ezin izan dutelako azkar eten joko bolada hori, eta hala ere azkenerako lanak eman dizkiete, Salaberriak izan du. Distira une bat, defentsan ere ongi aritu da, baina ez da nahikoa izan markagailuan aurre hartzeko. Honen bestez, une honetan Peñak eta Peña Salaberri bikote titularrak lehen puntua eskuratu du, eta punturik gabe geratu da Salaberria eta Gaskue bikotea, eta ikusiko dugu ea aukera duten sailkatzeko ala ez, hori biharko norgehiagokaren baitan izango da, bihar Arnedon jokatuko dute Dariok eta Lozak Murua eta Gabirondoren aurka, Muruak eta Gabirondok irabazten badute zuzenean finalean izango dira, eta Dariok eta Lozak irabazten badute berriz, dena airean geratuko da. Beraz, gauza asko erabakiko dira biharko norgehiagoka horretan. Gogoratu, Peñak eta Landak 22, Salaberriak eta Gaskuek 14 Legution.